junta unión almohadari balda hemen birbobinatzeko botoirik atzera lehen egunera joan nahi dut nik non dena zen zirrera ilusio berri ta orain ez diogu hitz egiten elkarri baina penaz harako badut ondoriorik unea proposik ez da sentitzeko zera hori batengan piztez dana besteak ezin itzanik hortzen dianeako beti da balda